Eguerdi honen zule ongi etorri musikariaren saio berri batetara gaur gurean, protagonista nagusia, oraintxe eguerdian izango dugu, ohiko legez gauean izango balitz, izango bazen, orain, eguerdian izango delako, ahotsen atzean tarte Iraia Kamrarekin, eta gonbidatu hementxe, oraia intzi arte. Horrez gainera, entzungo ditugu gauean kantuak, agenda kontuak, bihar kontzertu desente daudelako Euskal Herrian, bada hori izango da zuen etxean, musikaren etxean, ongi etorri musikariara. Musikaria, Iker Gurrutxaga. Ahotsen atzean, Iraia Kamra. Kaixo, ongi etorri ahotsen atzeran tartera. Ikerrek hitz egin du hasieran, baina ni ere hemen nago. Nik ja sarrera mandut gaur zerratako. Baina ez diaztu kaixo esan. Hori izaten da gure betiko... Bai, baina saioaren hasia... Ez da bai da. Horrela azten dira normalean, Zer, beste saio guztiak? Zu zaudenetan, bai. Ni hasten naiz, direkto. Bai, gauza sintonia joaten da horretik, baina zuk ez duzu entzuten. Claro, niretzako ni hasten naiz. Claro. Vale, orduan betiko legez. Betiko legez. Vale, perfecto. Ongi etorri. Lehen Ikerreik aurreratu du, aurrez dela bakarrik, normalen ez gara bakarrik egoten ahotsen atzean tartean, azkenean, bakizuelako letrak aztertzen ditugula, letren atzean dagoen hori, horri buruz ikastea gustatzen zaigula, eta horretarako gaurkoan nirekin daukat, Olaia Intziarte, kaixo egunon. Egunon, bai zuri ere. Zer ondo? Ongi, hilekoa jautzi zait. Baina gainerakoan ez du erranen gaizki ere ez. Ni normalen gauza bek ez dut esaten, baina gaur esan behar dut. Izugarri gustatzea zure kamiseta. Bai, oso polita da. Baietz, neri ere bai, bigarren eskuko zera batean. Neri ere bai gustatzen zait mila esker. Normalen ez dut esaten, Normalen ez, baina atentzia mandi sartu zaren unetik atentzia mandi, eta asko gustatzen zait. Gainera, entzuten ari direnentzat ez dute ikusten, baina dauka hartzatxo bat jartzen duela besarkadak inglesez. Eta niretzako besarkada gainera badira zerbait oso berezia. Bai. Da pixka bat infantila, baina gustatzen zaizkit niri gauza horiek. Atzo erosi nuen, zera bat, xapel bat esreken belarriekin. Ai, bai. Bai. Bai, bueno. Gustatzen bat mazazkizu. Bakotxeko gaitu bere zerak. Bai, noski baiet. Ez, atentzen bat dize, irudi gomazko goxokiarena, baina aldiberian, baina aldiberian hori da, ze aldiberian bazauden hartz maitakarriak edo ditze ziren panpin batzuk, eta horren tankera du, eta hori oso horregatik asko atentzen bat dit, eta bestari gabe, esan gabe zinan geratu. Oso ondo. Olaia, mila esker gaurkoan guran egotagatik. Nik beti galdera nahiko berdintxo hasten dut tartea, gustatzen zaidalako pixka bat zuen ibilbidera joatera eta atzera begira jartzea, eta galdetunen izun zuri ere, ez dakit nola hasi zinen musikan edo noiz erabaki zenuen hobi bat izatetik profesio izatera pasatzea. Nik uste dut etzela erabaki kontziente bat edo izan ez dela izan sekula, ez dudalako, nik uste horretan konfiantzarik eduki, eta, musikaz bizitzea arras zaila da, eta are gehiago euskaraz, eta nik uste dut izan zela zerbait, eman zena, denbora pasala, behin lehenengo bakarkako disko atera nuelaik, zitzizki gunean ateratzen kontzertu proposamen pila bat, eta bertzelako lanak, baino musikarekin harremanduak egiteko aukera, haien artean klaseak ematea ere bai, musika eskola txiki batean. Baina bai, nik uste dut hori dena pasatzen joan ala, pentsatu nuen, ostras, akaso autonomo egin bar naiz, eta ja, hemen jarri fokoa, ez? Eta bai, hola eman zen, eta geroztik konstieten suerte handia dutela,
Zure kantetan, behin eta berriz ikusi dutan elementuak izan dira, ezakit, egia, identitatea, ezen kajatze hori, ezakit, galdetu nahi nizun hasteko eta pixkat kokatzeko, ze leku dauka zalantzak zure sormen prozesuan? Haundia, egia da, eta nik uste dut erran izan dutela baino gehiagotan, seguridadea dagokionez, egia da gero eta denbora gehiago pasa eta gero eta lan gehiago kaleratu, zalantzak handiagoak izaten direla, ez? Ez duzu, akaso lehenengo disko baten duzun askatasuna sentitzen, edo, ez dagolako ere, zera, jendeak ez duelako deus konkreturik espero. Eta behin denbora kaintzinera inala, egia da zalantzak okupatzen duela gero eta gehiago, baina sentitzen dut bereziki seguridade bat, ezakidana sobera ongi nondik datorren, musika egiten dudanean, behintzat niretxean, badagolako dopamina raro bat, serotonina raro bat, zeinetan batzutan pasatzen da, egiten dituzun, larogei zirriborrotatik, derrepente badagola bat, eratzen zura, hau bai, eta berdintzain norek erranen dian ezertz, baina niretzat hori bada, eta horrek egin behar du bere bidea, eta normalen edukitzen dut arrazoia. Así que noski zalantzak okupatzen dut pila bat, zeren proiektu bat ez da bakarrik kantuak egitea, etxo hori, tamalez da gure kasuan behintzat puskarik ikiena, eta noski badu toki handian ere bizitzan eta ere burmuinan, baina hori ere iruditzen zait polite kontatzeko. Lehenengo abestiarekin joango gara, eta hau da Egi-egia. Desez bada egi-egia, zer dugu kantatuko, garai makurrak, gazteen dako zer dugu kantatuko. Deus ere ez bada egi-egia, zer du kantatuko, garai makurrak gazteen dako, zer du kantatuko, toki batez aukeratzean, bat aukeratzea da, zer du kantatuko, zer du kantatuko. Betre
Kantaren hasieratik galdera zuzen bat planteatzen duzu, zer dugu kantatuko, ezakit, niri iruditu zitzaidan, badirudi musika bera ere kolokan jartzen duzula, ez? Bai, akaso bai, pixke bat sentitzen nuen eta sentitzen dut orain ere, gaur egun hain gaudela pixke bat denak, bueno, pues irritable eta pixka bat hori ez, erraten dela, que salta a la mínima bezala, eta nik uste dut, bueno, pues bizi garen sistemaren ondorio dela hori ere, baino sentitzen dut batzutan deusek ez duela balio, eta orduan, zerbait egiten duzu, eta arras litekeena da seinalatu izenan zela, baina berdin du ze, osea, txorrada bat, nizakit, azoka batean parte hartu zure, ezakitze mobidekin. Ez dakit, zerbait, pixke bat zure mundu aldatzeko, aletxo hori jartzeko, eta batzutan sentsazio dut, egoten garela, elkarren teilatutara harriak botatzen, baina eske dena teilatu bera da. Orden pentsatzen dut, jode, klaro, eske gero erraten dugu gaur egungo gazteak ez direla, ni gaztea naiz, baina erran nahi dut, pues, nerabeak eta ez dakit, pues, gu nerabe ginela, adibidez hasi ginen militatzen eta horrela, ez? Eta gaur egungo nerabeak eta pues, ez direla mugitzen, direla denak ezakitzer, eta ezakitzen bat, eta ja, baina eske, ostras, gauza zaila dago gauzak egiteko, ez? Eta kaso normala da, bueno, pues, beldur horiek eta idukitzea, eta bai, horregatik zen pixke bat, jo, zer dugu kantatuko, deus ez baldin bada egia, osea, hau da, honek egiten duena ez baldin bada egizkoa, edo ez baldin bada baliozkoa, edo, jo, eske ez du kontutan hartu ezakitzer, eta jo, pues, orduan zeinen dugu, zerbait inbarko da, ba, ez? Eta hanka sartu baino behintzat egin. Eta, bueno, aipatu dugu abestiaren izena zela egia. Zure iritziz gaur egun zer da egia? Ez dakit. Galdera zaila! Hola, pixka bat hasteko, ez dakit zer den egia. Atzo... Bai, lagun bateko baritu ziren liburu bat, eta justo, bueno, posten pixke bat sortze prozesuei buruz, eta auta bertze, eta bazituen mobide interesgarri batzuk, eta bueno, horietako bat zen guk perzibitzen duguna gure egia dela, baina ez dela egizko egia, ez dela, bakotxak bere burmuinak funtzionatzen duenaren arabera, bere begiek edo zentzumenek edo funtzionatzen duten arabera, perzibitzen dugula gauza batzuk eta bere kapazitateen arabera, eta beraz, dugu gure egia, baina egi orokorra zein da, ez? Eta hor, bueno, pues noski bakoitzak ditu behar desberdinak eta zaila da baloratzen. Orden, nik uste dute importantea dela ere bai jakitea norberan egiak ez duela zertan bertze batena izan painoal ere, eta nik uste dut importantea dela azpimarratzen dela behintzat guk erran edut erdi mailako gizakiok eta langile personek eta aberatsak ez direnek, vamos, gehiago dugula aman komunean, ez aman komunean baino, ez? Eta hori nik uste dute importantea dela, pues, tiratzen aldugu hemendik pixke bat, ez? Eta kasu honetan egia den hori mai gainean jarri nahi zenuen, edo egia bera ere sistemaren eraikuntza bat dela esango zenuke? Bai, noski, egia, niretzat, edo sentitzen dut zerbait egia dela, edo zerbaitek unkitzen hau bainoak suposatzen dituen plano edo filtrajerik gabe, eta nagonean lurrakin harremanetan, nagonean naturan edo ez, eta hor nik uste dut konektatzen dugula egitan gu garen horrekin, noski hori ere batzutan privilegio handia da, ez? Bai. Baina bai. Nik, irakurri nuen lehen da bizikoz egia iz joko batean pentsatu nuen.
Eta, karo, zerbait magnifikatzea. Egiaren magnifikazioa. Ados. Nik horretan ere pentsatu nuen. Egia berbi, ez? Egia da hori. Eta pentsatzen ari, ostras, zerbait egia denean ere, akaso mingarri zaigu. Bai, claro. Claro. Es que bizi hau da super mingarria. Osea, jakemar da pizke bat hor... Bueno, pues horreri buelta hartzen, baino, jode, bai, claro. Bai, lehen aipatzen zenuen, abestian aipatzen duzu, garai zaila dela gaztentzako lehen ere aipatu duzu. Sentitzen duzu askotan esaten den hori ez, gazte moduan, belaunaldi moduan etorkizun baldapurtu zaigula? Bai, claro, bai. Idutzen zait, arras zailagola asuntua eta jo, nik... Ez dakit, igual ikusten ditut nire gurasoak ez. Nire gurasoak zaten, 27 urtekin, nik orain duten adinakin ezkondu zela nire manera itakin. Eta haiek bazuten bizi plan bat, ez, kuestionatzen etzena, eta bertze eskema batzutan funtzionatzen zuen denak, hain bertze aldatu da dena, hain urte gutxiz, eta dena dago hain beltz, munduko lider handienak hain dire orain, distopikoak, hain distopikoa da dena, batean Black Mirrorreko kapitulok bihurtu direla egia, eta hori guk badakigunetik, zer ezote dugun jakinen, ez dut jakinai ere. Eta orden, karo, eske ikusten dut hain normala egotea, gazteak egotea, galduek gudenak egotea, pues hori ez duzu kapazitateik etxe bizitza bat edukitzeko, sikiera alkiler bat pagatzeko, ez badimada 6 personen artean, ez, eta bai, ez dugu etorkizun garbirik, baina eske epe laburrera ere, ez, bai, ilundago asuntua. Eta horrek artista bezala, kalo, zenbaterainoko antsietatea sor dezake. Esan nahi dut. Ze, klaro, zuk orain, bideo bat egin duzu, ez zaude B-ko mailan artisten roster horretan, esango dugu ez, Euskal Esteban ez zaude B-ko estratuan, orain txe, badituzu zure kontzertuak, edo kanpotik behintzat horrela pertzibitzen da, kontuz. Ze, gero, beste realitate batzu badaude, ez? Baina, esan duz, musikarako salto eman duzun horretan, zenbaterako antsietatea sortzen du aurrera begira eta zer horrek. Haundia, nik musika lana, eta uste dute ez naizela ni bakarra baizik eta gola dela, da lan bat arras prekarioa, ez? Gaur baduzu lana, bihar ez dakizu, joten zara heldutzen eta bapatean nahi bai atzaituzte inbertze deitzen, edo ama izan nahi baldin baduzu, ez? Egin barituzu egiten kalkulo kozkorrak, eta da nik uste dut dela esperantzarekin berezik lotutako movida bat, ilusio akaso super infantilekin eta segurazki egoarekin baita ere, zeinetan sinesten duzun, pues gaur hau egiten egote horrek merezi duela nolabait. Nik alere garbi dut ez dela, eta hala balitz hartuko dut besoak zabelik eta inen dut lana hori hola izan dadin, baina ez dela probableena luzerako zerbait izatean ikuste. Eta beraz, ez dakit, nik nire burmuinan baditut B-planak, eta nola animalien mundua gustatzen zaidan hain bertzere bai, nik erraten dut, benga, aspertzen naizelaik edo aspertu gabe, aspertzea izan entzen nire erabakia dela, baino jendeak erabakitzen duelaik nila naizela estenatokitan egonen, pues igual jarriko dut hotel bat zakurrendako, hotel bat, tipo, pues guarderia zerbitzu bat zakurrendako, eta hori ez, eta ez nau disgustatzen batera ideiak, nik uste dut, faltan sumatuko nuke, nola ez mundu hau, baina, ez dakit, ez dut amets amerikano hori, eske, egon batez, errantzian Janusek Jokinek, behin ginen, duela pare bat urte do,
kantatzen Urmuga ekimenean, ezakin duen ginen kantatzen, bueno. Eta ari zen kantari Anje Dualde. Eta zion jokinek, olaia, zego, eske, que mono. Olaia, zego zade, imaginatzen zuzuola 70 zakitzen bat urterekin kantari eta zakitzetan ni. Ke pereza! Ez mesedez. Pues akaso nire etxean, familiakin nire lagunekin kantatuko, baina eszenariotan, eta mendi pesakadatan jedu alderi zeren, mireztut pila bat, Baina, hostia, pues, espero dut ez, zerran nion, pues, niri gustatuko zitzaiten pila bat, ni. Joder, ja, pues, bakotxek baitu bere, zerak ez, baina, pensatu bere, ojala ez, Erretiro duin bat hartuta izate ordurako, ez da? Hombre, espero. Eta kasu honetan, gizarte honetan eta gertatzen ari diren testu inguru sozial eta politika hauetan, musika zuretzat zer da? Ezakit, horren aurrean salaketa bat jartzea, edo zuretako ere bada babesleku bat nola bait? Bi gauzak nik uste aldi berean. Pentsatu behar da, gauza bat dela egiten duzun musika edo musika nola elkarbanatzen duzun ze kontestutan eta uta bertze, eta bertze bat da proiektu bezala ze kaleratzen duzun. Oera hoien aintzinean. Bada musika unitz nik egiten dudana, ez dudana kaleratzen, edo bada musika unitz konpartitzen dutena manera desberdinetan, izerdakit, pues, trikitixekin kantatzen, kantu zarrak ezakin hon, baina gero kaleratzen dutena, edo kaleratuko dutena, aukeratzen dutelaik bai badago intentzio bat, nik uste dut gaur egun gainera importantzia handikoa dela, pues, mezu bat helaraztea bizitzen ari garen momentuaren inguruan hemendik eta orain ez, eta gure larrutik behintzat. Bai. Eta hor, urrengo esaldetan aipatzen duzu toki bat ez aukeratzea bat aukeratzea dela, neutraltasun ezaren ideia nola baitor txertatzen duzu, zure ustez sortzaile batek luke alde batera begiratu beharko? Edo, bueno, bintzat bozgorailu bat duten hoiek. Bai, eske, nire bitzen zait, baldin badugu mikrofono bat, badugula ardura bat ere bai, eta erran dutzuk egin dezakezu politikoa ez den musika bat baita ere, nik ez dut konsideratzen ere musika esklusiboki politikoa denik, baizik eta txertatzen ditu dela hor mezu batzuk, eta kaso aprobetxatzen dutela kaleratzeko kantu batzuk, igual kantu hoien arira nik toki batzuk okupatzeko, eta gero toki horietan jak bertzen mensaje batzuk sartzeko. Iruditzen zait, naiz eta zure musika ez politikoa izan, zure egiteko moduak izan daitezkela, gero mikro bat aintzinean duzunean ematen duzun mezua, elkarrizketetan dena delako, ez? Eta edo atxikimenduak edukitzea edo zein mugimendurekin, hauta bertze baino itzen zait, pues hori ez, eske berezik ikusi dugu duela gutxi gainera bela famatu izan den kasu bat internazionala hemen bertako inorrez seinalatzegatik, Rosaliak, bueno, pues errantzuen, ez, feminismo ezakitze, pues etzela sentitzen nahikoa, excelente, ismo baten barruan kokatzeko bere burua eta zen, joda, txika, bai, olakoa pasatzen dire, ez, karo, ez baldin bazara posizionatzen, ez duzu publikori galtzen, eta, ez? Edo posizionatu komenidenean. Hoxe, bai, hori bertze bai. Hori beste bada, ez? Ikusi zer gertatzen den lehen da bizi, eta gero erabaki sartuko nezen edo, Bai. Hori ere ikusten delako. Hori da, bai. Eta hainbatean ulertzen dut eta ulertu dezaket, eta gure biziak ez dire gureak bakarrik, eta badugu inguruen jende bat, eta, bueno, bakotxo bere egoerak. Baina nik uste dute bizi dugun momentuan, eske ikusten dut ezin bertzekoa, Aipatzen duzu, bueno, Kristalak ere ebaki bat egin duela, horrezakit irudia oso indartxoa irutu zitzaidan, batez ere uste dudalako egia zuzenean aipatzen duela, azkenean, bueno, ebaki edo zauri bat dago, baina askotan ez dugu ikusten, ez gara konsiente, ezakit kasu honetan belaunaldiek dugun zauri ez ari egizaren, edo erentzian jaso dugun zauri batez. Bi gauzak aldi berean, baina guri deitu gaituzte haunitz generazion de kristal, ez? Bai. Eta horregatik idatzi nuen nola, ez dela
Osea, erran dugu ez garela kristalezkoak eta ez duela kristalak egin guk dugun zera, ez? Ebaki hori. Izatekotan eraiki dugu ala moduz kapa bat, ezakit kristalezkoa duzte materialezkoa, baina jaso dugun guzio hortatik, beste aldera ere, bai. Aipatzen duzu ere kolektibotasunaren krisia kasunetan abestian, batzutan, egia da, denontzako mezuek edo denontzako egindako mezuek ez gaituztelako ordezkatzen. Ez dakit zu gaur egun non kokatzezaren itxaropenaren eta desilusioaren tarte horretan? Egunen arabera. Segurazki baldin banago bulatzen, pues igual de repente itxaropenak, sartzen da leiotikola. Baina orokorren nire naiz bereziki pesimista, osea... Nekagarriki pesimista errango nuke, ere bai. Eta atzo amatxi torri zen, kerrisa. Torri zen Gile Maskaltza ezakiz eta bera, altxatu zen, eta amatxik gerriko minak, ezurrak, ez dakitzeia. Pues ematen dizkiote bere lanak, eta torri zen nire gana terrantzian. Zu ez zartu. Eta pentsatu nuen, pues no apetece, osea. Eta gauza dagoen bezala, pues eske... Ez dakit, baina alere saiatzen naiz, bilatzen heldu leku bandun bait, zertaz eske bertzenaz, ez? Ez dakit. Gezurra edo ez dakit. Eta bestia maiten duzu ume hoien bizia konpondo esaten, ez dakit zehazki ume hoiek nor diren, suposatzen dut, baina ez dakit batzutan behar bada izan zaitezke zu zeu, edo gizarte batek huts egin dion ume hoiek, ez dakit. Nik kantu hau idatzi nuen Palestinako genozidioa hasi edo okertu zen momentu horretan. Eta nahi nuen pixka bat eskribatu zu mobilan scrolleatzen sare sozialetan bideo batetik bertzera pasatzen ari zaren momentu horietan sentitzen duzun hori ez, ari zara batean ikusten genozidio bat eta irudi batzuk super gogorrak eta bukatzen da bideoa, edo ez da bukatzen lehenago, kentzen duzulako, ez duzulako agantatzen, pasatzen duzurrengo batera, eta kasu hurrengo bideoa da, get ready with me, hau da, prestatu nirekin, joateko, lan egun batera, non, osea, burmuinan entzat hori da, zerbait ezin dena asumitu, Eta, nik noski ume horietan pentsatzen nuen, baina baita ere pixka bat gaztetasunaz eta gure egiteko ez eta solasten duen ezkantuak pentsatzen nuen ere bai, etorriko diren ume berrietan, baita ere. Nik hau guztia entzun da, eta ikusita, esan duzuna animaliak nola maite dituz, animaliak zaintzeak ere ez dizukela, minik edo, ez duzula deskartatzen ez. Kantuetan ere zaintza bilatzen duzu? Besteak zaintze hori bilatzen duzu? Bai. Entzuten ari pentsatzen jarri nahi zelako, eta zure zera pasata ez, kantutegia pasata pixkat buruz, zaintza hori bilatzen duzu besteengena? Bai, edo ezaki den zaintza, alde batetik zaintza hori seguro, gero, onarpena ere bai, zenoski ontatik bizi nahi baldin badugu ere bai, filtro batzuk pasatu behar dituzu, edo aro gorri batzuneretako, edo egin behar dire ekilibriosmo handiak zuk egitan eginei edo errango zenukenaren, eta gero jendeak hartuko duen horren artean. Bai, nik uste dute badagola denetik pixke bat, eta bai, zeintza horretaz aparte ere bai, eske pentsatzen dut, esperantza hau edo, helduleku hau edo, saiatuko niz transmititzen ere bai, zertaz, batzutan, errango manu pentsatzen dutena, segurazki, jendearen zan naiz, como la depresiva, baina, segurazki dago nitzen, are gehiago, eta izan entzen insoportablea, así que, bai. Intentsitate egoko zen, ez? Bai, bastante. Intentsitatea pixka bat geisteko, urrengo abestiarekin joango gara, eta hau da Never Be Like Her. I will never be like her, and I don't want it, and I don't want it, and if you want it, let me go. I will never be like her, and I don't want it, and I don't want it, and if you want it, let me go. Ez dakit eus naiz
Jon Snow elurretan, tarara, tarara, itoizeko bezala. Tarara, tarara, urtegi baten azpian. Tarara, loia eta tximiniak. Ez naiz hori izanen, sinestarazi didaten arren, beti baietz. Ez naiz hori izanen, ez zaikabitzen dikotomia, ez ditut maiten ere titiak, okartu egin zaik bizkarra aurkezten naizelako beti txikia. Beti txikia. Tripana hasiak egien erdian nahi du joan erdira, betiko tokira. Ontatik ez luze hasira, guazen oskorrira, kotxe begira. Orain izanera, uki ezina deziren bido txikira, eta gero ondira, sokatik antira, bikira bazita, zendertze biak zer dira, zer distira bularrera mira, galdetzen didazu, zure barren notan, gehiago bizi da. Ez naiz hori izanen, bizi da. Desgozatu besoa, ukitu nahi baduzu, bakean utzi beharrekoa. Desluzatu besoa, ez dute klaratuko, betetzeko periodikoa. Ez luzatu, ez naiz hori, ez naiz izanen. I will never be like her. Tarara, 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 tarara. Abesti honen hasiera nahiko zuzena da, izango nuke aldarrikapen bat ere badela. Galdetu nahi nizun zehazki, ger hori norden nik suposatzen dut azkenean badela inposatutako irudi bat, emakumeoi jartzen zaigun molde bat, ainaztuko eto esango didazu. Gero, planteamendu horretatik eraiki nuen kantua. Baina hasieran etzen, da, persona konkretu bat ez dudana erranek zeinarekin ni konparatzen nitzen eta zeinarekiko beldurra handia sentitu izan dudan, norbaitek ni baino bera izango duen nahiago, ez? Eta pentsamendu hauen bueltan idatzitako hasiera da, bai. Kantan gainera referentziak erabiltzen dituzu, Jon Snow aipatzen duzu, horrik sekulako grazia egin zidan. Ez dakit nondik atera zitzaizun ideia hori? Pues ez dut garbi, ez naiz oroitzen. Osea, badago telesailan momentu bat, zeinetan bere lehenengo, bai, neska batek zeinarekin bera maite mindua dagoen, ez ezakitze, erraten dio, you know nothing, Jon Snow, ez? Hau da, ezakizu deus, Jon Snow. Eta pensatu nuen, igual naiz Jon Snow hori, ez? Zentzu batean, bai, baina deusengatik, frikada moduan edo. Vale, zaitu. Sormen prozesuan sortzen diren gauzak. Lehen, hasieran aipatu dut, ez enkajatzearen edo ezkabitzaren ideia erabiltzen duzula bestietan, hemen ere aipatzen da, gainera dikotomiarekin lotzen duzu. Ezakit, zuri, azkenean, gizarte honek, gizarte hau bada etengabe aukeratzea egiten digun gizarte bat, ezakitzu nola sentitzen zaren erdibidean bazaude? Nik uste dut, ez dugula konbibentzia sobera osasungarria aukeratua ez izate horrekin, eta dela bizi guzirako zera ez,
lan bat, ez dena sekula inoiz akitzen. Baino erdibidean egote hori izan daiteke manera unitzetan eraikitzen den zerbait baita ere. Ezakin ere kasuan, saiatzen naiz oroitzen nondik heldu diren aukeratua ez izate horren beldurrak edo, ez? Eta haunitzetan ez da persona bat edo jende talde bat edo baizik eta da aurra, ez? Beldurrez bakarrik gelditzeko, ez? Eta aur horrek gorpuzten dituen beldur guziak eta bizipen guziak. Saiatzen naiz konektatzen horrekin errateko, arazoa ez da, izan daiteke, pentsa ez dakit, Pepita edo Jose, arazoa ez da Pepita edo Jose. Arazoa da horrek gorpuzten dituen gauza guzi horiek, ez dela. Orduan, izan ziteken Pepita, Jose edo berdin du zein. Noski badire, retxezo batzuk edo aukeratu ez izate batzuk jende baten gandik min gehiago ematen dute bertze batzuk gandik baino, ez? Baina bai. Esango zenuke gaur egun gizarteak uzten duela norbait erdibidean egoten? Ez alde batera ez bestera? Bai, ezakit garatzen, sobera ongi, baina errango nuke baietz. Hor, aipatzen duzu ere, gorputzari egiten diozu erreferentzia, ez dituzula maite zure titiak, okertu egin zaizula bizkarra. Nola sentitzen zara gaur egun gizarteak jartzen dituen kanon horiekin? Gaizki, eske evidenteki ez dut sekula ongi eraman, Baina txikitatik... Zaila da ongi eramatea hori. Bai, zaila da. Baina txikitatik ez dut ongi eraman. Gero bertzaldeak kaso batzutan katalogatzen zaituzte emakumetzat eta orduan gorpuztu behar dituzu gauza konkretu batzuk eta horrekin ere ez nahi sobera identifikatua sentitu izan edo ez nahi identifikatua sentitzen. Eta niri zailena egiten zaidana da batzutan ispiluan begiratu ezin izatean ere burua, baina gero atxalde hortan igo behar naiz estenatoki batera. Eta orduan egongo naiz jendearen telefonotan eta gainera ez dut nire irudiaren gaineko kontrol hori. Orduan ikusten dut nire irudia bertzen eta ikusi izan dut nire irudia gehiago edo aldi gehiagotan bertzen pantailetan edo bertzen pantailei esker edo telebista edo dena delakoa nire ispiluei esker baino. Eskatu duzu inoiz esplizituki gaur etzai dazu grabatu? Ez, ostia, pentsatu izan dut, Nik uste dut ez dagoen sobera. Ja, akaso eginen dut. Errespetatu idazue gaur, hemenago zuengan etorri naiz nahiko egin dut etortzen. Bai, akaso eginen dut, bai, pentsatu izan dut. Zehau kaleiari noizbait entzunion, hain zuzen eta gordin esatea, barkatuko idazue gaur hilako gaitxi zait, gaur ez dago humorez, saiatuko naiz alduan kontzertutik duinen ematen, itzordu hau baneukan, eta ez dut utzi bertan behera. Claro, Eta esfortzu bat egiten ari naiz, hemen egotearren, ez? Bai, gero jendeak kaso egin edo ez hori ja beste gauza da, baina lehen impactu hori sortze hori, ez? Eta batzuetan akaso errespetatu behar dugula, artista beti ez dagoela gure zerbitzura. Bai, eta unitzetan nik uste dut arinkeria sartzen dela tokietan gorputza jartzearen movida hori, baina ostia, gauza hondia da, Igual arinkeria sartzen da, duela gutxi arte bakarrik egon direlako, edo kasi bakarrik edo behintzat gizonei eman digu, garrantzia historikoki eta kaso nik ezakit egin nola eraman zuten, baina edukiko dituzte egin kontatzeko mobidak, baina pixke bat, hartuta. Ez, zenbat aldiz errandiaten eri, lan edo dena dela, edo proposamen baten aintzinean, izango da bakarrik 2 orduko kontua. Nizarakit grabaketa bat, pentsa. Ja, baina eske gero 2 ordu horietan grabatu den nire irudiak egonen da betirako nunbait. Eta egiten zaitez dela modu egokia gauzak proposatzeko. Bai, balantza batean jarrita da, ez dagoela ondo salduta. Yes. Zure kasuan musika barruan zen bateraino da gorputza borroka eremua?
Ez dakit errate baino egin handi batean. Osea, karo, ni musika egiten dut, eta gero hartzen naiz ez dela musika bakarrik. Eta jarri behar duzula gorputza, eta egin behar dituzu, edo ez, baina, bideoklipak, ezakitze, atera bartzara tokietan, promozionatu behar duzu egin behar duzuna, ezakitze, eta horrek, gero, desgaste handiak hartzen duta neke handia, bai. Txikitasunaren ideia ere aipatzen da, txikia sentitzearen ideia. Hori, nik bai interpretatu dut, izan daitekela bai fisikoa, bai emozionala, bai soziala, azkenean, txikia sentiarazten zaituztelako. Sentitu duzuzuk musikan noiz daizure hotxa txikitu egin dutela? Bai. Baut esperientzia konkretu bat urte luzetan tokia handia edukizuena nire bizitzan, eta ez nahi sortaz mintzatuko, baina horrenen nuke gauzarik mingarriena inbertzeren artean hori izan zela. Eta de hecho hortik trauma handia dut, eta izan dut musikari bezala sentitu izan naiz oso txikia, bai, edo abeslari bezala, eta abar, bai. Eta hori inguruak kontrako esaten zizun bitartean gertatzen ari zen? Bai, izan daiteke, bai. Hau nitzetan bai. Hori akaso gogorrago bihurtzen da, bai, ez? Zer pixka preso sentituko zara zure baitan. Bai. Joder, ni ez nizela horrela sentitzen, ez? Bai. Claro, kontatu eraztek izan batean konta ezakezun. Hori da, bai. Bai. Ostras. Bai, hor, tesitura zaila da, bai. Eta zure kasuan musika izan da horri buelta ematen laguntzeko zerbait? Musikak lagundu izu handiagoa sentitzen? Ironikoena izan da baietz. Eta alde batera bereziki arro sentitzen naiz nire buruaz, hori egiteko kapaza izanagatik, bai. Hor, aipatzen duzu herriaren simboloa. Ezakit, nik herria beti hartzen dut sustraien itzuleraren, edo, sustraietara itzultze horrekin. Zer da herria zuretzat? Hainbertze gauza. Beda, pixka bat zer da etxea zuretzat, ez? Bai. Ezakit nik diskonetan herria tratatu nuen etxeari lotutago, edo disko bat egiteko, ezakit, punto base bezala hartu nuelako, eta nik idatzi nahi nuen, edo idazteko beharra sentitu nuen, toki horretatik eta beraz herriari begira, ez? Eta horregatik hainbertze simbolismo edo gauza esplizitu aipatzen direnak, herrian bertan daudenak, etxearekin lotu dezaket eta lotzen dut, nik nukleoa edo bertan sentitzen dut. Ere bai herriaren bueltan bildu daitezke zurekin daramatzazun movida pila bat txikia zarenetik, ez? Lotzen zaituzte, mundu guzia lotzen dugu zerbaitekin konkretuki, eta kasoia persona horrek ez dut deus ikustekorik horrekin, edo ez, edo... badaude hor ere bai, min batzuk eredatuak edo joaten direnak, eta aldi berean badago maitasun haunitz, ez? Elkarbenatzen duzuna, naiz eta ez izan manera permanentean, bai, niretzat bada kanpo base eta aldi berean konflikto emozional haunitz suertatzen diren toki bat, ez? Bueno, horren egingo duguna da. Entzuna idonak hau, hemendik aurrerakoa, gauean entzun dezala musikaria, gauean segiko duelako, horren informazioaren ariaren bigarren edizioari tarte emango digulako zuzenean, gero musikarian gauean, 10:00 aurrera, berez ere, horai guztuekin izango duzuen. Gero arte! Oain. Eta kantaren amaieran nahiko mugargiak jartzen dituzu. Niri ditu zait pixkat badela ezakit ukitu fisiko, emozional, sozial batetik. Zure ustez zergatik kostatzen zaigu horren beste gaur egun bestearen mugak errespetatzea? Pues ez dakit. Eta izanen ote da gaur egun? Edo betidanik, bai. Izan da betidanik eta ez gara egon hori ikusteko, ez dakit. Baina orokorrean, karo, mugak
nork jarri, bueno, pues diferente interpretatzen da edo jasotzen da hori baita ere, edo errespetatzen da edo ez da errespetatzen, edo hartzen da arinkeria balitz bezala. Ni sentitzen dut, bueno, perzibitua naizen moduan, akaso, bueno, genero konkretu bateri lotuta, ahuldade ezari itzen den persona bat bezala interpretatuta, eta banaiz noski, nire mugak batzutan ez dire hartu izan sobera serio. Edo ez dire hartzen, edo. Orduan batzutan, igual, behintzat letragintzaren bidez, pues igual, aprobetxatzen dut ez, oiek. Garbi usteko behintzat nunbait idatzita edo, bai. Nik galdetu nahi nizuna da, bueno, epeak zura izena du, zerrautxateren ondoren dator. Pixka bat nolabait ere jatorrira joate bezala da. Claro, oso desberdina da zerrautxa eta espala. Zuretik ateratzen denean, ez? Zerrautxarekin argi utzi zenuen, txikituta zegoen zura, ez? Baina orain entzuten zura ditu zeniola epeari, esaten nion ere buruari. Hori zer da, berreskuratu dela, berriz ere esposiziorako prest, gain esposizioaren hori guztia ja gaindituta, gain esposizioaz hitz egitak ere nekatu behar du. Hau da, behin hori esaten duzunean, mundu guztia hortaz galdetzen hasten da. Horretarako ere prestatut egon behar da. Ez dakit, nekatu zaitu horrek ere? Pues mira, eskertzen dut galdera hau nitz. Batzutan ematen du... nik erran nuen zerrautxa atera gero zura atera nuenean, niretzat arbola beretik zetozen bi lan zirela, eta zura badela nolabait zerrautxak kendu ondorengo emaitza hori edo, baino inork ez du pasatu eskoba, osarra nahi dut segitzen du zerrautxak egoten, eta zurari kentzen aldiozu beti zerrautxa gehiago, gauza batek ez du kentzen bertzea, lotzen da, edo pasatzen da unitz ere bai, persona batek erraten duelaik eduki duela depresio bat, kontatzen da depresio dukita gero. Eta orduan ematen du, sendatu zara, super ongi jago duzu nizakit alta, edo utzi duzu pastillak, edo dena delako, nik ez ditu dela utzi, por cierto. Eta orduan jasta, ez? Eta dena, eta tratatu dezakegu lehen bezala, edo... Eta gauzak ez dire, hola, nik uste dut olako prozesu bat behin pasatzen duzulaik, etzarela sekula ateratzen guziz, behintzat baldin baduzu lotura minimo bat zure emozioekin. Osa, kaso apuntatzen baldin bazara coaching turbio batera, bakarri baten gimnasiora eta erraten movidak, ezakit. Pues igual sinetxiko duzu baietz, josean, atope, zure bizitzakin, pero sin más, que ez toa hola, baina bueno. Sin más, pues gero ateratzen zaizu zure gorputzak erantzungo du bertze banera batean, igual du. Baino bai, osea, batzutan, pentsatu izan dut, ostia, jendeak ze erresatzen zen duen, eta edo ze, karo, ulertzen ditu gauzak bera ikomeni zaion maneran, ez? Eta zuk erranduzun bezala, batzutan, niri jende etorri izan zait proposamenak egitera, espero dut ez duzula gaizki hartuko, ez dakize eta auta bertze, baino etorriko zara eta solasten dugu depresio, que seguramente sea de lo que quieras hablar. Eta, osea, ez? Hau da, nire toki honetan espazio bat egiten dizut, eta baino nik zainduko dut pila bat zure zera, baino solastu gaitezen zure depresio prozesuaz, eta nola zerreman duen horrek musikarekin. Talde batera ulertzen dut, baino bertzalde batera jendeak erabiltzen diture bai kodigoak komeni zaion maneran, eta bertze batzuk eske directamente ez dute deus ulertu. Osanik, nire burua babesteko bezala, zerrautxaren introa, idatzin dituera inbertze gauza, haien artean, pues, eskaltzen nion jendeari distantzia, argita garbi, bereziki lanarekin, zer ikusia zuten lanarekin, edo musika zirkuitoekin eta mundu horrekin,
zer ikusia zuten tokietan eta utabertze, eta jendeak karo, hortik hartu izan du, berari komeni zitzaiona, ez? Eta orduan, kaso, efektibamente lehen aipatu dugun bezala, igual erraten zute, lasai, 2 orduko kontua bertzerik ez da izan, esakitzen, beraz, jarri gorputzan ere movida honetan. Neri komeni zaidalako, eta gero, hor beti ereko gelituko da zure irudia, eta zure movida artistikoari dagokionez, ez zit importa, basikamente, deus, mila esker, eta gero arte. Klausula berriak sortu beharko dira kaso horako elkarrezketetarako. Hori, claro, burokrazia batzuetan kaltera da, ez, baina... Ja, eskezeak, batzutan sentitzen naiz ere bai, como, tio, puntatera barrio zudenari, baina, eske... nik uste dut badagola beharra. Eta orduan, zaindu behartara, ez? Bai, eta ez neregati bakarrik, orokorrean, karo, mundu honetan denek egiten dugulako denekin lan, eta kaso ezitu behar gara, eta ezitu behartzaigu hobeki kontu horietan, ez dakit. Ez nik esaterako goratzen duelako Joan Gorriti artistak, grabaketa batetarako, esan zegula, oso ondo, baina behin bakarrik emititzekotan. Ados, abira. Esaterako. Aha. Eta, karo, hor negoziazio batzutan sartzen zara, non, karo, baina orduan lanean negoen etxeak, ez, zituen politika batzuk, eta berak esatu zen, baina ni hemendik 15 urtera ez naiz ni, ez da ez gaurko ni, eta hortaz nazkatuta nago nire oen dela 15 urteko ni berriz ere telebistan ikusteaz. Karo, eski normal, karo. Eta, ostras, horregatik entzutera nintzen bitartean, etortzitzen guztien. Justo etorri nahi zaitzen Jorge Dreslerren Eko diska, eta uste dut Eko dela kanta hori, nik burutan dudana, erraten duela, esto que tú ahora escuchas ya no soy yo, ez? Hau da, zu orain entzuten ari zaren ni hau, ja ez naiz ni, ez? Eta egiten du pixka bat eko movida bat egiten, ya no soy yo, eta da, ez? Eta pentsatzen dut, ze idea fascinante, que pasada burmuin potolo bat, du, persona honek, edo behintzat hau idatzi duenak, zen eskegia da, ostia, eta bai, da movida kurioso bat hori, bai. Zure kantuetan oso presente dago identitatearen eraikuntza, baina askotan iruditzen zait ez duzula erantzun moduan ematen, baizik eta galdera moduan planteatzen duzula. Ezakit, konstientek egiten duzun edo horrela ateratzen zaizulako. Bai, berriz ere, igual nire burua babestaldera, baina eske, ere bai da ez dudalako deus argi mundu ontan. Hortun batzutan galderak planteatzea beti da erresago erantzunak ematea baino. Jakinik gainere erantzun horiek gelituko direla hor betiko. Baiza. Zer nolako ardura sentitzen duzuzuk abesti bat idazten duzunean bestek abesti horrekin konektatu dezaketen nean jakinda edo? Saiatzen naiz ez sentitzen hainbertze. Zertaz, bertzenaz erotzen altzara, Eta batean ez duzu egiten sentitu duzun behar primario horretatik baizik eta bertzen mesedetan eta ostras, noski ezin duzu edo zein mezu bota eta, ni bana hemendik eta baino saiatzen naiz, ostras, hainbertze kontutan ez edukitzen zeren beti ardezaken norbaitek gaizki, beti etorriko zaizu norbait erraren dizuna, eske aipatu duzu hau eta mine egin dit, noski, barkamen eskatuko diot eta zerbait ikasiko dut horretatik, baino, ostras, egiten erraten ditudan gauzak daude super estudiatuak, eman dizkiot 500.000 buelta eta erakutsi dizkiot ere bai konfiantzazko jende bateri zeinaren kriterioan konfiantza handi dudan, letragileak edo dena delakoak eta haietako inork ez baldin badit zerbait puntualizatu hola, pentsatu nahi dut, ez dagoela deus bereziki graberik edo, ez dakit zaila da, zaila da. Eta kontrara ere sortzez den niri orain kontu bat, eta beste bat superfan bihurtzeko arrisku hori ere, bai. Superfanak ere kontuz, ezta? Ostia. Zesan duzu, norbait zerbait esaten dizunean negatiboa, bai, mina egiten du, baina superfana ere kontuz. Nik ere ematen dut super gaizki hori. Ara, ez ditut pila bat, ez naiz Baina existitzen dira. Baina existitzen dira eta ulertzen dut zeren ni ere bai izan nahi superfan eta banaiz, baina beti superfan distantzia batetik, ez? Eta respetutik, eta... Bai, eske badago jende bat dagona burutik joan. Bai.
Bestalde zuretzako nekagarria da zure barrua eta zuk sentitzen duzun hori agerian utzi behar izatea zure kantetan? Bai, zuk uzen dituzu tripak mai gaine batean. Eta ez berezik pues ezagutzen ez dudan jendean dako balimada, eske batzutan, eske ez duzu ikusten ere baina zuri inporta zaizun jende batek entzuten ditunean gauza batzuk eta zaila da. Zerrautxak aleratu nuenean eta hola, batzutan jende batek galdetzen izuzu, igual hau ez dut, zakit, edo ez nahiz honetaz konturatu, edo honek min egin dit, edo honekin konektatu da seditu naiz, eta galdetu nahi dizut, ni naizen honetan zer ikusia duen norbait, eta gauza horiek ematen dire, eta da gure kondena batean, bai. Deserosotasun puntu bat bai, baina sanazio bat ere ekar dezake. Bai. Zeren eman daitezke elkarrizketa batzuk super, zera ez? Beharrezkoak zirenak akaso duela denbora unitz, edo, bai. Eta zure sormen prozesua normalean nondik hasten da? Ez dakit, ideia bat izaten duzun, gorputzaren sentsazio batetik hasten den? Ez kezak edi zerraten, normalki izaten da beharra, igual buruan mila ideia ez, edo ja erraten zula, ostras, nire telefonoko edo kuadernoko zera huia dago sobrekargatu eta hau behar nuke ordenatu, eta hemen igual konektatzen duzu hor gauzekin, eta hemendik bai, edo hitzei dagokionez hola, eta melodia edo doinuei edo harmoniei edo dena delakoei dagokionez, normalki pretensiorik gabe niari naiz instrumento bat jotzen, eta derrepente, etortzen da, eta etortzen da. Eta etortzen delaik, badakizu hortik tiratu behar duzula. Eskez, da zerbait super jainkotiarra kasi ez, batzutan delako la mandada de Dios, ez? Era como, a ver, chicas, hor nos muaireko persona bat, bajale. Baina hola sentitzen da, momentuan, eta momentuan sentitzen zara kanal bat. Bai. Nik behintzat ez dakitzu zerbait gehiago daukazun galdetzeko, Iker. Ez horrek nik uste dut aski izango dela. Eskerrak ematea baino eta eratzen. Mi esker. Zuei. Eta nik... Bai, galdetu nahi dudana da, honen, bide batez, kurrengo datak esan ditzala. Noski. Gogoratzen badu baituzu. Eskezakizkit, a ber, zarautzeko modelo aretoan egonen gara, asteuntan ez urrengoan, ez dakitze egunetan, eta gero ezakitze tokatzen den, ke desastre. Baina sarrerak daude salduak ja denak. Eta zure saretan informazio guztia gongo da, ezta? Eta laster webgunean, ez da? Eta laster webgunean super txulo dago, gainera. Bai. Hori esaten ibili gara, behintzat promo pixka bat ere. Bai, ongi, eskertze dizut. Bari, eskerrak ematea baina, ez? Bai, eskerrik asko benetan, eta nik amaitzeko niretzako berezia den kanta bat aukeratut, gaur aste hartzea da, baina astelenera egingo salto, eta abesti horrekin bukatuko dugu, mila esker. Mila esker zuei.